Koronavirusaren krisia eragin handia edukitzen ari da gartzelaratutako pertsonengan. Virusaren hedapena saihesteko neurri zorrotzez gain, euren eskubideak ere murrizten ari zaizkielako. Testuinguru honetan, Bilduk uste du kartzela erakundeen idazkaritza orokorrak bestelako neurri alternatiboak hartu behar dituela, batez ere gaixotasun larri eta sendaezina duten presoekiko eta baita ere 70 urtetatik gorako presoekiko. Lege askotan preso hauek kalean egon beharko liratezke, baina oraingo testuinguru honetan osasun krisi egoera honetan guztiz lehentasunezkoa iruditzen zaigu preso hauek askatzea. Kartzelak baino egoera osasungarriago batean egon daitezen euren etxeetan. Egoera profilaktiko eta higieniko batean egon daitezen. Bilduk uste du preso gaixoak etxeratzea guztiz lagungarria izan daitekela, virusak eurengan izan dezakeen ondorio eragin hilgarria saihesteko eta presoen errotze familiar eta soziala indartzearekin batera.